aurreko bideoan lan bat bidali diegu ikaslei, Flipgrid lan bat egiteko. Banago orain ikaslearen kontuan, eta ikasleak jaso du mezu bat, klarrunekoa, lan bat gehitu egin dela. Baina, bere gelara baldin badoa eta al trabajo de clase, hemen, badauka Flipgrid barruan, Flipgrid lana. Sakatzen badu eta egiten badu bertarea, ikusiko du, egin behar duen lana. Gogoratu beti gero, amaitu eta gero, markatu behar duela, gogoratu beti ikaslei, horrelako ariketak beti markatu behar dituztela gero, eginda moduan, bale? Venga, orduan, sakatuko du ikasleak lanean, eta eskatuko dio, Googleekin logeatzeko. Hau da kontua, ikaslearen kontua, ikasle 0 orduan sakatuko du hor, eta ondo, sartu da. Hemen dauka ja lana Flipgrid, hemen ikusi aldu irakasleak egindako bideoa azalpenak ikusteko, eta hemen noski baitare idatzitazko azalpenak. Berak orain, egin behar duena da, berdin, erantzun bat grabatu, hor bertan. Bituse erreza, adibidez ikasleentzat, bideo bat grabatzearena. Hemen bertan egiten dute, ez dute inolako programarik behar, inolako horririk behar, eta edozein momentutan eskatzen diegunean bideo bat horrelakoa eskatu aldiegu. Gainera, batzuetan, aplikazioak bilatzea edo lanak haurreskontxekoentzat izan alda zailagoa. Izan alda metodo oso polit bat, zeo zer lantzeko ikasleekin, gurasoekin, haien aurkezpena, familia aurkeztu, eta edo bere maskota, edo horrelakorik, gainera horrelako elementuak gehitzen, oso bideo polita egin aldute, gero gela lantzeko denon artean. Orduan haurrezkuntzarako, nire ustez, interesgarria. Eta konfinamendurik egotekotan, berdin, kontaktua mantentzeko ikasleekin. Egingo du grabaketa ikasleak. Kasu honetan ez dugu egingo grabaketa osoa, lehen ikusi dugu nola egin grabaketa bakarrik irudiarekin eta elementua gehitzen. Horrein egingo duguna ikaslearekin izango da pantalla partekatzea. Suposatu bidali diegula lan bat bideoz aurkezteko, baina baita ere ez dakit aurkezpen bat edo dokumenturen bat horti daukana gordeta, eta orduan berak egingo duena izango da record screen. Saiatuko gara efekturen bat jarriz, baina uste dut hemen gero txikian efektu horiek, jarriko dugu adibidez azesorio bat, ez direla agertzen, pantalla grabatzen dugunean. Jarriko diogu berriro eta horreko hauek orain, baina ikusiko dugu ia gero horiek agertzen diren bideo txikian ala ez. Egingo dugu record screen, hasi, eskatuko digu beti bezala zein pantalla, haundia, osoa, eta konpartir. Hasiko da partekatzen, eta orduan, mendik aurrera, ikasleak egingo du, mugitu pestaina desberdinetatik bere lana aurkezten, bere aurkezpena edo bere lana, eta amaitzen duenean, bueltatuko da, eta esango dio, stop record. Eta orduan, mendik aurrera, ikasleak egingo du, mugitu pestaina desberdinetatik bere. Aurrera egingo dugu, prozesatzen ari da bideoa, eta hemen display name, ikaslearena. Eta hemen jarri aldugu baita ere link bat edo horrelakorik, baina titulu bat, baina ez dugu ezer jarriko. Bidaliko du, ikasleak bidaliko du lana, berriro prozesatzen ari da bideoa, eta lana bidalika dago. Hemen badaukagu, ikasleak badauka link bat zuzen ikusteko bere bideoa, deskargatu aldu kode bat, QR kode bat, baita ere adibidez telefono batean ikusteko, hau oso proposa, deskargatzen badugu kode hori, gero bakarrik telefono batekin, hori argazki batekin, edo aplikazio berezi batekin, QR kodeak irakurtzen dituena, eta hor bertan ikusi. Deskargatu aldu bideoa ordenagailura,
edo ez dauda selfie, selfie bat egin badugu hortik argazki bat, deskargatu bat du. Bale, komplet, amaitu egin du, eta suporatzen daia eginda dagoela lana. Ez ahaztu inoiz noski, berriro bueltatzea atxera, eta markar como tarea kompletada. Vale, markar como tarea kompletada. Orain baldin banoa, irakaslearen kontura, hau da irakaslearen kontua, joango naiz lehen ikasgelako Classroom ikasgelara, ikusteko entregaturik dagoela lan hori. Badaukat hemen Flipgrid lana, batek entregatu du, honek entregatu du, noski puntuaziorik ez dago, gero honi jarriko diot. Eta hemendik ez daukat linka bideora. Baldin banoa nire gelara, hori bai, orain Flipgrid gelara, kargatuko dut berriro, eta hemen ikusten dut, erantzun bat daukadala ja. Erantzun bat, bueltatuko naiz hasierara, bale? Ikusteko hasieratik, hori, non gauden. Hemen bageunden taldetan, hau da, egin dudan taldea, Jose Flipgrid, eta hemen badaukadia lan bat entregatuta, bale? Lehenengo lana, ikasleekin egiten badut, hemen ikusten dut ikasle zero batek, bideo bat daukala ja entregatuta. Bale, gueltatuko gara ona, eta hemen Jose Flipgrid ikusiko dugu ikasle horren bideoa. Sakatzen badugu gainean, bale, hemen daukagu ja bere bideoa ikusteko. Eta orduan, hemendik aurrera Bale, hemen dago ikasleak bitali didan lana, behitu ez da agertu jarri diogun hori efektu hori, orduan egiten bada pantalla partekatzen, behar bada efektuak ezin dira aplikatu. Badaukat, eginda, eta hemen feedback, bueltatu aldiot zeo zer hori komentatzeko nola egin duen, baina badaukat ikaslearen lana, eginda, ikusten dut, eta puntuazioa ematen diot. Nire ustez errekurso polita, ikasleekin lan egiteko, bideoen bidez haiek bidaltzeko erantzunak eta era errezean eginda, eta gainera hori pizka bat personalizatzeko bideoak, aukera izaten, eta komentatu dudana, txikiekin ere egiteko, noski beti gurasoekin horrelako bideo bat polita egiteko, primeran egon alda.